Bueno, kamisetan ipintzen da, indartsua zaretela, borrokalaritzat, eta gainera, ama. Eta, zer modu zindozue hori dan hori lasterketan? Oso ondo, kriston animuakin eta koguakin. Korrika eta dan ebilizaren, kauzak indartsu ebilizarete. Atope, atope, atope. Zeiru ditu jatzu da ibilbidia? Oso politxea. Gogorrik ez, ezagoan gogorrik. Zamartxeko era pizkat bai, eh? Zenbat urte zamartxeago eskilar horre probatzeke? Bueno, nik aste honetan gaur hirugarren aldiz joko dut, así que osea que gaur ya que nudo eso es que me he recorrido bati du ordu bete baino gutxia banindo gaurkoa, así ah, que ah, vale, caso de marca y pinita norbere bueno, bueno, bueno. Bueno. Vale, pasa no tia me dicen dute. Nik es esta. Ta se pita jatzu esperientzia, ordua. Repetitzen no es nada. Ai, jendiari hori izango zote. Bai, bai. Gaina, lora kartzeko astisa, argazkisa katarado, barre pila no, este me engaña, así que me da harto. Es que ricas con eso. Baina nekoen badakizue eta garrantzitua postuen beste, baina 5 kilometro eta 8 metro inditzu zuen, 8 eskailera. Kriston erorisa, ez egin duzu ez, zela izan da, zela izan da andaina apuntatzea. Zein eri okurrituko? Apuntatzea? Bai. Tomasi. Bueno, Tomaseri, beti esaten... Tomas, beti esaten india gendula, igatzen zaban berak, eta txakagoen, bueno, aurten india udenak. Eta nahiz eta egualduanek, bazkenean animau gara eta indau. Eta zele izan da esperientzia azkenian, zortzirunez hiera, zamiatzkale, laigo, peixi, amen, erriko, puntati, puntara, punt, ze ziru ditu batu ez, mira. Bueno, politxan, San Marcelenko dugoera gogorra. Aspaldi, joetatik igobari neguan eskailera horrek eta kontojako bizkat, baina, bueno, poliki, indau, indau. Ba, Kriston irrifarriak inikasi ikusi dozitu egu elmugan, ozak zorionan danoki, eta gozamen berrera bian galarizak itzuli karego, ez baizkere jun urru duzago, eta gero, zozeretak ditu gune, ba, emendik ditu bian maizkariak inguruan. Ezkerrik asko eta zorionan gozkoi. Jun baino lehen, neri esan dozta txoitxo batez, zuen taldean izena dela, millonetiz. Bai. Eta hori nondi nola dator ba? Aldeko horreri, horre daki. Horre, bai, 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 bai. Zein, etorri hori, etorri hori. A ver, indika, indika. Bueno, broma, broma bada hori, zen hori. Baina, bromakin humore honakin, eh? Datorre dutian berri. Bai, bai. Vale, vale. Terrikasko. Bueno, indazu. Bai. Zorionak. Karrikatko. Posi. Bai, oso posi. Errez. Bai, ja, erdi zeina neukan hendi. Ah, osea, que probauta. Bai. Bueno, hemen jendeak esan da, San Marcialgo eskilerak izan diara gogorrenak. Gogorrena ez, dauken ea desnibel asko, baina gogorrak ez dira. Ez que zu igual mendixa mi oitxuta. Bai, oitxuta nao. Claro. Azte azken nian igual eman asko, azken un galdi. Ah, bai. Bai. Pasan urtean be, parte hartu zen duen hemen. Bai. Eta, tor urtean be, bai. Espero. O sea, que asko gustaz dejazu. Bai. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, da sarren hau uste dut. Samartxeako eskilara... Bueno, ya. Una matada. Zakiz izan dugu, hori izan dago gorren orduan. Horretako bai. Bai. Baina ondo moldatu zaire. Estela oso. Bai, oso polita izan da. Mira, altzuria da, que... Hori izan dabe, bai. Eta, joan zan urtia baino beto, berdin, antzera, txarra, txedako. Datorren urtia berriz. Bai, berriz, eta bestian be bai. Animo, pasinu bete. Bigarren nien ere bai. Bale, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Bueno, ja, indarra berreskuratzen zabizte, eh? Bai, bai. Zer modu eskunda andain herriko ja? Ondo, baina Samartzaleko igoeria oso gogorra izan da, baina bai bueltia eta dana oso politxa. Baina, honi ezter, zema denbora Samartzaleko eskilera horre probau barik? Aspaldi, aspaldi. Bea barik. Bea bai, ez da? Eso zibideko eskilerak danak ego barik az aspaldi. Osea, kirola eta gainera turismo. Bai, bai. Txoko bueno. Berrixak ezagutzen zora duzen isia isia. Lehenengoko aldiz auki dozue? Bai, bai. Eta guztu hau jatzu? Gatoren berriz be. Bai. Bai. Eta jendia orduan animoko zinueten parte hartzera. Bai, bai, duda barikan. Baina entrenamendu bere ziren bat biada, ero zer? Hombre, pare bat aldiz igo dugu gueltia ikusteko zerakua. Baina lasai igoleik. Lasai igota bai, ondo. Hobeto jakin da, baina jakin bari be ondo. Bai, bai. Oso, ez aleiak horra. Ez. Parte hartzio bakarrik anzan. Hori da. Hori da. Ba, eskerrik asko. Bale, ba. Agur. Agur.